hasteko zaurituari hankan benda bat patu beharko diote. Ondotik, bi taldekidek besoa gurutzatuta lehenbiziko erreleboa eginen dute. Hori jakituta, bigarren hanka bendatuko diote zaurituari. Eta berriz ere, bigarren erreleboa lehengo modu berean eginen dute. Hirugarren erreleboan motxila moduan garraiatu beharko dute zauritua. Eta laugarren erreleboa ere berdin eginen dute. Bosgarren erreleborako esku ohea edo kamila egin beharko dute taldekideek soka batekin. Zauritua sokakin egindako kamilan garraiatu eta proba akitzeko ezkile joko dute.